Aste nagusian jaigiroa nagusitu bada ere, beste behin, argi erakutsi dugu aldarrikapenerako tartea hartzen ere badakigula. Aste nagusian zehar, 11 izan dira etxera ikurrarekin apaindu ditugun Donostiako txokoak. 11 izan dira etxeratze prozesuaren aldeko aldarrikapenak egin ditugun momentuak. 11 gara beste behin, gatazkaren konponbideari ateak irekitzeko unea dela eskatzeko elkartu garenak. Bizkaraka bada ere, ari gara etxeratze prozesuan aurrera egiten. Nabarmenak dira azken urtean emandako aurrera pausoak. Handiak dira hala ere, falta ditugun pausoak. Euskal preso, ieslari eta deportatuen auziari aterabide osoa ematea da eskatzen duguna. Behar bat delako gatazkaren konponbidea gehiago ez luzatzera. Behar bat delako hainbeste urteren ondoren ateak irekitzea. Behar bat da konponbidearen auzia urte gehiagotan, belaunaldi gehiagotan ez luzatzea. Euskal gizarteak aurrera pauso hori emateko prest dagoela erakutsi du. Prest gaudela erakutsi dugu. Euskal presoek espetxeetako ateak gainditzeko unea da. Ieslari eta deportatuak etxera itzultzeko askatasuna izan dezaten unea da. Biolentzia ezberdinen biktimek errekonozimendu osoa izateko unea da. Konponbideari ateak irekitzeko prest gaude. Elkarbizitzarako unea da. Donostiarrok eta Gipuzkoarrok mezu argi bat zabaldu dugu udan zehar, oporraldietan, ondartzetako mobilizazioetan, jaietan zehar, etxera. Azken urtean zehar, konponbiderako giltza izan garela esan dugu, eta bai, sarrailari buelta bat eman diogu, eta bigarren buelta bat ere emango diogu. Etxera, aldarrikapen izatetik, errealitate izatera pasako gara. Ateak ireki eta etxera esango dugu zen. Euskal preso, ieslari eta deportatuak, etxera.